Galdutako altxor baten bila ibili zen bizitza osoan zehar Dario de Regoyos pintore impresionista. Impresionismoaren iraultza hauxe izan zen. Ez zuten pintatu nahi akademietan erakusten zieten bezala. Ordura arte ikasi egiten zen zaldi bat nola pintatu, baina ez zieten begiratzen benetako zaldiei. Moldei jarraitu besterik ez zuten egiten behar, trikimaioak ikasi. Bada, impresionistek erabaki zuten akademiak albo batera utzi eta kalera ateratzea. Beren begiekin ikusten zutena pintatzera. Beraiek izan ziren paisaiak margotzera Kantauri itsasertzera etorri ziren lehenak. Itsasertzeko argitasun hori jaso nahi zuten bere mihisietan. 1906ko aste santua Dario de Regoyos argolari impresionistak Ondarroan igaro zuen. Ez zen lehen aldia. Sarritan zen etorria pintatzera. Marinak pintatu zituen gehiena, itsasaldeko bistak, ontziak goizabaldi itsasora ateratzen, edo arratsaldean bueltan zetozela. Emaztearekin batera hartu zuen gela Hotel de la Bahía dotorean. Une zoriontsuak izan omen ziren haiek Regoyosen bizitzan. Indartsu eta baikor sentitzen zen pintorea. Eta indar horren seinale da egun horietan egin zuen lana. 3-4 egunetan, Hegaluze txalupen irteera izeneko kuadroa pintatu zuen. Ekinaldi bakarrean iaia, eta pozik geratu zen lanarekin gainera. Harro zegoen kuadroaz eta alas esaten zien lagunei ere. Uraz ezela behar bada, ordura arteko bere kuadrorik onena. Honen harro zegoen Regoyos kuadroarekin, ez zuen saldu nahi izan bizitza osoan, eta berarekin batera eramaten zuen, egun zoriontsuaren oroigarri gisa edo.